ospitalean, hemen ja, bueno, aurrera dijo estelanak eta bukatzen, o bentsat azkena ikusten ja. Eta, bueno, urte bete, daramagu gai honetan, eta, bueno, erdiero ja nor pareko etxe hori betxela zegoen beste etxe bat, errekuperatu dugu behartzena, edo gordetzeko zena, eta horrela berrera ikidugu ospit. 1500 urtekoa gutxi gora bera, eta, bueno, ospital bezala bertan zainazio gontzen hiru hilabeteetan, 1525. Eta bueno, haren omenez, eta hemen tradizio handia egonda, bai ermitan eta bai ospitalean ere. Badira urte batzuk ja zerbait egintzela, parekoak egiten ari direna. Goian gainean jarri genuen telatu bat, barrukoa ez zuntzitzeko, ez horrela zegoen. Utsita eta 1900 horre inguru hortan, azken bertan bizi izan direna dira Etxeberria tarrak, eta horiek egin zuten bagatxo jarri eta miserikordian hartu zituzten, eta bueno, etxearen jabegoa bentsat, 14. zenbakiaren jabegoa ospitalera horrea pasazen miserikordia. Ospitalera batzuen laguntzaz, azkenean Junta de Obras de Loiolak erosi egin zuen, eta gero Jesus Lagundiara pasazen. Etxe hiru zenbaki hauen jabega utzita zegoen, eta bueno, zerbait egin beharko da, baina inoiz asmo sendo bat hartu gabe, ez? Eta hori, orain dela 8 urte egin zela telatuarena, eta bueno, mantendu ja zerbait berri egiten genuen, edo ja proiektu bat. Eta bitartean, hor Loiolan ibili zena Anton López Arerasturi, eta bere aparejadorea Sabino Ruiz Medina, horiek egin zuten olako azterketa bat, analisis bat, eta ikusi garai hartako ospitalak nolakoak ote ziren, eta bueno, egin zuten proiektu bat honeako, eta bueno, presupuestoa eskatu genuen, eta bueno, dana posible bezala ikusi genuen, eta hasi ere bai. Lehenago bukatuko genuela, esaten genuen gabonetarako seguru baietz, eta keba. Mantxo joan da, klimatologia gatik ere bai, euri asko egin du, bai joan dan pasadan urte osoan, pentsatzen bat bota zuen, eta horrek oztopatu zuen nahiko. Gaur, restaurazio bat da, beti artesaniako lana, eta orduan poliki-poliki joan behar, eta erabakiak hartzen joan, aurkitzen genuen haren arabera, eta bueno, aurrela. Baina, bai, ondo. Patxada zarku dugun lana zen, etzen fetxa tope bat beharrez, ala beharrez bukatu gertzenik, eta ba, bueno, gauza simple res bat, ez da beste munduko gauzarik izango. Baina, bai, jartzea zer den zainazio gontzen toki honen esan nahia, ez da zergatik egontzen bera hemen, eta hori bere espiritualiarekin nola lotuta dagoen, ez azken batean, ez da kasualidadea, Inaziok deskubritu du Jesusen figura eta bizikizuna, eta horren atzeti dihoa, ez? Alde batetik ez bestera, Tierra Santan egon da gero, eta ikasketak egin da gero ere, eta ia 40 urtekin, etortzen da alde honetan, ez da, bueno, ia ez, 42 urtekin, apaiz egiten da, ez? Hor behian egingo dugu olako, bueno, reproduziotxo bat, garai hartan ospital bat nolakoa ote zen edo antzeko hibridu bat, elementu batzuk ja erreferentziakoa baditugu, baina, bueno, asmatutako toki izango da. Egon tokia bera, hor gero ikusiko zu, hori bai tradizioa mantendu duela, zainazio egontzen tokia bezala. Hor, kanpotik ikusten daba, leiotxo bat, leio horren inguruan beti egon da olako kapila bat. Naiz eta familiako Etxeberria tarrak eta aurrekoak ere horrela jaso zuten, pisu hortan eta txoko hortan kapila bat, egon da beti.
bueno, ba, hori mantendu nahi dugu, txoko hori, ba, hola, otoitz leku bezala edo, bueno, ba, debozioko tokia, jarri olako esposizio bat, ba, gauza hauek adieraziaz, eta gero nola, dimensio hori, ba, alegia, zainezioen sensibilitate hori pobrenganako eta gatxoekin eta linea hori lantzeko, gero Jesus Lagundiak nola eraman duen aurrera gaur egun arte. Holako, bueno, ba, bide bat, eta hortik zentro de interpretazioan izena erabiltzea, ez? Alegia, ba, bueno, ba, ematen dira klabe batzuk zainezioen bizitza eta ondorenak ulertzeko eta ikusteko. Hemen goi hau geldituko da, ba, areto bezala, hemen ba aulki batzu jarri eta 40 bat edo ba hitzaldi bat emateko edo proiektatzeko audiovisual batzuk ere asmo hori ere badugu holako zerbait. Jarrita daukagu apirilaren lehenengo arako bukatuta ukitzea dana horren atzetik galtza. A ber, egia den. Ja, bueno, ez daukagu hendik egun fijorik jarrita. Inaugurazioa.